zabortegi toksikoak itxi egingo ditugu. Zaruzkoa, urtetakoa, abenduaren 23an itxiko dugu, eta datorren urtean, 2015-garrenean, Zazeta eta Lapatx ere itxi egingo ditugu. Itzen eman genuen urte honetan itxiko genduala, eta bueno, abenduaren 23a eguna proposada beste egun bat izela. Hirurak izteko beste plantzakia martxan egin behar dute, baina guain itxiko dugu hau, datorren urtean itxiko ditu Beasain eta Azpeitzikoa eta ordurako planta de tratamiento mekaniko-biologiko eta kompostajerako plantzakia martxan egin behar dut orduan. Bitartean, Lapatxera bidaliko dugu zaborra kontuan hartuta gero eta zabor gutxiago sortzen dugula Gipuzkoarrok, gero eta biziklaje gehiago egiten dugula eta gero eta funtzionamendu hobeago batekin. Momentu honetan ja 140a biziklatzen da. Beraz, oso denbora gutxian, martxan jarri dienean bilketa, gaikako bilketa prozesu ezberdinak hainbeste herrietan, leku batzuetan 180 da biziklatzea lortu dute, beste batzuetan 140a. Baina uste dugu, aurrera pausuak ematen ditugun neurrian herrietan eta aurrera pausuak ematen ditugunean planta berriak eraikitzen, gure plana osatuko dugula. Herritarrekin herrira da gure egitasmoa, hainbeste herri ezberdinetan egon gara, txiki, ertain eta handietan. Nolabait radiografia bat egiteko herri bakoitzarena, edo tipologia ezberdinen herrien radiografia bat egitea. Azkenean guk informazio asko jasotzen dugu Diputazioan, baina interesantea da informazio guzti hori prozesatuz gainera herri osoko arrazki bat ateratzea, jente askorekin egon, galderak erantzun, galderak egin, eta azkenean bertatik jasotzea bertako informazioa.